orain lau urte, aurkeztu genula kereila bat, San Fermin 78 gogoan taldeak, zenbat istilu haietan zauritutako pertsona batzuk, Iruñeko Peñen Federazioa, eta kereila aurkeztu zenetik, oraindik lau urte hauetan zehar, kereila ibili da hueltaka dantzan hemen auzotegian erabaki finkorik hartu gabe. Eta oraindik ez dakigu zer erabaki duten. Kontua importantea da gainera, bere momentuan epaitegiak itxi zutela aurkeztutako kereila, baina itxiera hori behin behinekoa izan zen, ez zen behin betikoa. Orduan irekita geratu zen, froga berri batzuk agertzekotan edo testigantza batzuk agertzekotan, berriro irekitzeko. Eta jakin nahi duguna da horren arabera irekitzen den berriro sumarioa. Eta erantzun finkorik ez. Eta orduan, guk aldarrikatzen duguna da, justizia geldoa ez dela justizia. Eta bitartean, arduraduna, garai hartako, zera, poliziak egindako, bortizkerien arduradunak, hilko direla, eta orduan, bertan bera geratuko dela, baina kereia, baina batez ere, pertsona hauek hil direlako. Eta justizia bitartean, pelota alde batetik bestera pasatzen, erabakirik egin gabe. Hau ez da justizia! Hau ez da justizia!